Egunon, Eusko Jaurlaritzako telelaguntza zerbitzua zertan lagundu dezaket? Betion arreta iraunkorreko zerbitzua da, etxean eguneko 24 orduetan eta urteko egun guztietan. Zerbitzu hori larrialdi egoerei edo premia sozialei erantzun egokia emateko berariaz prestatuta dauden pertsonek ematen dute. Telelaguntza zerbitzu hau erabiltzailearen telefono lineari konektatutako ekipo bat instalatzean eta pertsona horrek beti aldean daraman sakagailu edo medaila batean oinarritzen da. Honako pertsona hauek eska dezakete Betion telelaguntza zerbitzua. Bakarrik bizi diren 75 urtetik gorako pertsonak, 75 urtetik gorako pertsonak edo mendekotasun egoeran edo mendekotasun arriskuan daudenak, urritasun intelektuala, fisikoa edo sensoriala edo buru gaixotasuna duten eta mendekotasun egoeran dauden pertsonak, eta sozialki baztertuak izateko arriskuan dauden pertsonak. Betion telelaguntza zerbitzuak 4 euroko prezioa du hilean. Zerbitzua eskuratzeko eskaera, interesatuak berak edo ordezkari batek egin dezake honako hauen bitartez. Interesdunaren udaleko oinarrizko gizarte zerbitzuak, 012 zenbakira deituta, Eusko Jaurlaritzako zuzenean bulegoetan, edo euskadi.eus/betion webgunean. Eskaera egin eta onartu ondoren, Betioneko profesionalak erabiltzailearen etxera joango dira, ekipoa instalatu eta sakagailu edo medaila bat emateko. Une horretatik aurrera, erabiltzaileak honako zerbitzu hauek erabili ahal izango ditu. Telefono bidezko arreta, zuzeneko arreta bere etxean, sua, gasa edo erorketa detektatzen duten segurtasun gailuak, osasunari eta ongizateari buruzko informazio kanpainak, telelaguntza mugikorra. Beitu, Itiar, hemen zaude, saria jasotzen. Ai, bai, Xabier. Eta hemen, etxean, nire medaila gorria jartzen. Tira, Betion zara. Ui, noski, segurtasuna ematen dit. Hau bai saria. Lasaitasunaren saria. Betion, 10 urte zuri ondoan, Eusko Jaurlaritza, Euskadi auzolana.